lekuak. Pasan da. Bagoaz. Ze preza okazuen hemendik atatzeko, eh? Ze, oso ondo, ez da? Bai. Bai, gustora geratu zarete? Bai. Torre, torrerekin. Ze beldurra ala mikrofonoi? Iz. Ah, bale. Da, ze, letra abestia erraza edo zaila egin zaizue ikasteko? Niri pixka bat. Pixka bat erraza edo pixka bat zaila? Zaila. Zaila, eta zuei? Erreza. Zaila. Zaila, bueno, denetari ikusten dugu hemen, orduan. Eta dantza zuek asmatu zu, ez da? Bai. Eta zelan? Ondo. Ondo? Nola egin duzu, eh? Osa, non entzaiatu duzu, eh? Pues... Musikagelan. Bueno, ba, oso ondo egin duzu, gaurkoan, ez da maia? Bai, hoxe, bai, Javi, ba? Txalo bero batekin agurtuko dugu talde hau ere.